Azken urteotako moda moduko bat da hori, ez da? Lehen Alemanek eta garai baten jartzen zieten, izena, eta gainera ez di ados jartzen, nahi horrek amurru pixkat ematen ditze, badago hor, erresuma batu alde batetik, Alemania bestetik, gero Belgika, Frantzia, Espainia, Portugal uste dutela, orduan, bakoitzak borraskari ia jartzen dio nahi duen izena, eta ni uste dut jendea erotu egiten dugula, batez ere bata bestearen atzetik etortzen direnean, ez da? Gero, hain markatua izate hori, ez da? Filomena, egongo da segurament Amonaren bat oaindik Euskal Herrian Filomena izenekoa, ez da, eta Filomena gau ekarri du Filomena, edo beste izen arrunta jartzen ari dira, ez da, Justin edo ez dakit, imaginatu, ez da, urrengo borraskari Andoni jartzea erabakitzen dutela, ez da, nik ze kulpa dukat, ez da. Azken batean da, nik uste kazetaritza modernuaren joera bat dela hori, behar dugu Filomenak hau eragindu, beste eragindu, ez da, azken batean borraskak dira, borraskak, batzutan nahiko sakonak izaten dira, eta, izena jartzea, baina nik ez dut asko maite, egia esker.